Marinette naiz. Bizimodu normala duen neska arrunt bat. Baina bada jendeari ezkutatzen diodan zerbait. Sekretu bat daukat. Ladybug, zure garra, maitasunaren indarra. Ladybug, beti adi, gaiztoen aurkako gerrari, miragarri. Sentitu musikaren doinua, mugitu, astindu zure barrua. Sentitu musikaren doinua, erritmoaren kantibua. Sentitu musikaren doinua. Zuzenean zuentzat Clara Urretxindorren azken kanta, Big Bang! Neska hori zoragarria da! Izugarri gustatzen zait, sekulako pasioa transmititzen du. Clara, oso denbora gutxian izan ospetsu bilakatu zara zure estilo paregabea dela eta lo ere kantari aritzen omen zara, ez altzara nekatzen. Ez, inoiz ez, musika nire bizitzaren erdigunea da. Kantuan eta dantzan sentitzen dudan poza helarazi nahi diet paristar guztiei. Ikusten tiki artista hutsa da. Bideo bat grabatzera etorri zara, ez da? Zehazki zure hurrengo abestiarena miragarri. Ladybug eta Cat Noir asko miresten ditudanez, kanta bat egin dut haien omenez, egunero sormenez betetzen hautelako. Bere hurrengo kantan aipatuko nau ni! Hau da, Ladybug! Zorabietzeko zorion nago! Castinga Gran Paleo zelean izango da, ez da? Txoritxo batek esan dit Cat Noir dagoneko aukeratu duzula, esango ditazun orden? Orainkoz mutu, baina laster esango dut altu. Oraindik Ladybug aurkitu behar dugu eta estrak ere behar ditugu, beraz datoz eta parte hartu. Marinette, entzun duzu? Guteno kastingeragoaz, eta zu ere bai noski. Beraz, mesedez, oraingoan ez diarria itzakiarik, bale? Eta Clara Urretxindor ezagutzeko aukera galdu? Bai zera, bere alanoa. Agur! Ez zara Ladybugren papera egiteko aurkeztuko, ez da? Ez noski, estra ondo pasatzea da nire helburua besterik gabe. Ez dut nire nortasuna agerian utzi dezakeen ezer egingo. Konforme, Marinette. Oso arronago zutaz. Korea eta Txinan irekiko ditugun dendentzat publizitate bikaina izango da, ez daukazu aukerarik. Baina aita... Clararen diseinatzailea izan naiz kantuan hasi zenetik nik proposatu zaitut papererako eta onartu egin du. Aurrez aurre ikusi ez zaituen arren asko miresten zaitu, seme. Ezin didazu hutsik egin. Zorixe, aita. Estrak ezkerrera, Ladybuggen kastineko parte hartzaileak eskuinera. Ene, bai hoi al doktorea, ara, tenezkuz eginda dago? Ezin dut hau jantzi, Plak. Arrazoi duzu, txintxarria ez zait inoiz gustatu. Dena den trajea bera ez dago bat ere gaizki, ez duzu uste? Ez, Plak, jendeak benetako Cat Noir naizela nabarituko du. Bai zera, ez da inor konturatuko. Prest zaude, Adrian? Banoa, unetxo bat. Maskara honekin ikusten banaute, ezagutu egingo naute, ziur. Ezin dut jantzi. Ados, orain ahal bezain gaizki antzesten saiatuko naiz. Horrela ordezkatu egin beharko naute naita ez. Eskerrik asko etortzeagatik jaun Andreok, nire ametsa egi bihurtu dantza. Clara Urretxindorren kastina gaztera doa, hau emozioa. Clara Urretxindorren bideoklipean agertuko gara, inoizko egunik onena. Ai, ama, hau sinestezina da. Zuen ezkerrean, Adrien, Cat Noirren rolean. Espero bezala jantziak ezin hobeto ematen dizu, baina non duzu maskara? Ez dut inon aurkitzen. Neu arduratuko naiz. Zu lasai, ez du axola, haulen entxegoa da. Ez da ala, aurrera! Esan izun, Adriene Cat Noirren antza dauka. Bai zera, alia Cat Noir baino 1000 aldiz zoragarriagoa da. Honezkero, goseak jota egongo zarete gero. Begira, gugana dator neskak! Hementxo zaude, akabo probak zuzara Ladybug. Ez dakit zertaz ari zaren. Ladybugek egingo lukena egin duzu, ara, bera bezain bihotzonekoa zara. Nola duzu izena?
Marinette! Marinette, esaidazu, nire bideoklipean Ladybug izan nahi duzu? Bai, bikain egingo du! Marinette, merezi duzu! Oso atsegina zara eta zure jarraitzaile sutsua naiz. Baina nire lagunekin etorri naiz estra izateko eta eurekin geratu nahi dut. Tira, lastima, baina ulergarria da. Oso lagun ona zara, Ladybug bezala. Orain makillatu egingo zaituzte, usteko panpox. Zure lagunei etortzeko esango diet, ados? Eskerrik asko, Clara. Lan bikaina, Marinette, zaraten taldean erori. Burutik jota zaude! Adrienekin filmatzeari ez esan diozu gurekin egoteko. Honela zara! Eskerrik asko etortzeagatik, etxera joan zaitezkete. Adineskak, tuntun alerta aktibatuta. Ez larritu, Clara ezagututa, Chloek ez du hautatua izateko aukerari. Gaur zer gertatzen zaizu? Erreberentzia bat merezi du jakinduria horrek guztiak. Osando, hemendik aurrera deitu maizu, Marinette Dupentzen maizua. Kaixo, Ladybug hemen dago. Noiz hasiko gara filmatzen? Chloe, hautatua izateko castinga egin behar duzu. Tira, kendu dezagun gainetik. Ez dago gaizki, Pariseko operako Aureli Duponte klaseak eman zizkidan 8 urtez. Badakit txundigarria naiz. Talentuduna zara, dudari gabe, baina katunuarrekin onta konpondu behar duzu, konforme? Arazorik ez, Adrien txok eta biok txokitatek ezagutzen duko elkar. Munduko diseinatzaile onenaren semea Pariseko alkatearen alabarekin. Bikote perfektua bai horixe. Zer duzu, maixu Dupentzen? Chloe Ladybuggen rolea? Ez jauna, ez da metxetan ere. Horrek aserrearazi zaitu Adrienekin egoteko aukera galduak baino gehiago? Ni Ladybug banintzen nuke nahiko Chloek nire papera egitea. Zer diozu, Gabriel? Ikuspegi artistikotik, mototxdun neska hobea izango litzateke, baina denboraz larri gabiltza Chloerekin grabatuko dugu. Konforme, Gabriel. Bideoklip itzela egingo dugu, Adrien txo! Ala nahiago duzu, Adrikat! Harrapatu duzu, Adrikat! Adrien eta Kat, bai. Aizue, itxaron! Iritzi aldatu dut, Ladybug izango naiz. Bai, izugarria izango da, primeran! Eskerrik asko, benetan! Barkatu, baina nortzara, bideoklipean estra ederra izango zara, neskatxa? Zer? Ni protagonista izateko jaio naiz ez estra! Lotxagarria benetan! Utzi bakean, ez dut peluxerik behar, Janot! Bai oi aldotorea, ara, denaskuz eginda dago, benetakoaren antzandia du, gustatzen zaizu? Arrazoi duzu oso antzekoak dira, tikian kasartu dut barruraino. Maskara honekin ikusten baldin banaute ezagutu egingo naute ziur nago, ezin du jantzi zer egingo dut. Prest, Marinette? Bai, bere ala noa! Hemen dago! Tantoak prest, argiak, mesedez? Ea, Ladybug eta Katnu hartzarete ez da? Bai. Berandu da grabaketa debekatzeko lastana. Amari deituko diot nire amets guztien zuntxipenaren berri emateko. Ez dezagun gure erregina maitea txikikeria hau dela eta kezkarazi, ados, printzesa? Bat, 2 eta 3. Zuen mugimenduak sinkronizatu daitezen, heldu elkarri eskutik lehen bailen. Ados. Horrela ez lotxatu maitalen antzera.
heldu, estu. Marineti izugarri gustatuko zaizkio argazki hauek. Ai, ama, benetako Ladybug eta Cat Noirren antzan da. Azken probaren txanda, jantzi maskara. Nik berehala aurkitu dut jantzia, baina maskara egia esan ez dago inon. Bukatu da magia, orain ez dute Ladybug eta Cat Noirren batere antzik. Lasai, aurkitu ditut! Tira, jantzitzazu bikote. Dantzan eta kantuan hasi behar dugu derrepente. Tira, jantzi! Sentitzen dut baina, 275 araudiaren arabera, 8 baimena behar duzue eta ez duzue aurkeztu. Udaletxean bakarrik lortu daiteke, baina tamalez, eraberritze lanen ondorioz, itxita dago abuztur arte, beraz, ez daukazue filmatzeko baimenik, ez Frantzian, ez Parisen noski. Ez dut ulertzen. Argi dago gaurko zakabo kantua eta dantza. Urretxindor alde, hau da nire bengantza. Entzun duzu? Arrimatu egin dut, mila doain ditut. Ez, hemen filmatu behar dugu derrigorrez. Parisen, maitasunaren hiriburuan. Ladybug eta Cat Noirren bizilekoan. Agur nire planei. Ez ba, utxegin diet nire fanei. Gertatu zaio. Nega erzotinak eta haieneak, gehien gustatzen zaidan musika notak. Zoa, zeneak umatxoa, eta gaiztotu zazu! Izutxindor, lepidoptero naiz. Zu isilarazten saiatu dira, banire botereari esker, mundua kantu kantari jarraiko duzu. Eskerrik asko, hartu nire baietza eta beteko dut ametsa. Ikuskizuna amaitu da, tira ospa hemendik. Dantzatu, kantatu, errimatu, edo izutxindorrek izoztuko zaitu. Zer dio bufoi horrek, dantzatzea eta errimatzea nahi du, bide batez trompetare jo dezakegu eta... Chloe! Mesedez ez, errimatzeko presnago errebeldia akabo, ez izoztea nahiago. Primeran, ia profesionalen eran. Erandatzeko ordua. Tiki, tantoak jantzi! Bai! Kantuan hasteko prest? Plak, erpia kanpora! Edo izutxindorrek izoztuko zaitu. Urretxindor! Ladybugen mireslea bazina gaizkilen auka borrokatzen dela jakingo zenuke. Gaurtik aurrera izutxindor nahi zentzun, ea behingo zargik agatzen zaizun. Eta orain egidaztu kasu, ez eginen barazu. Lasaitu egin behar duzu, ez zaitzala amorruak intxutu! Kantuak eta tantzak uzten dute mundua hobeto. Ez zara iritzi bereko bat berestatu izozteko. Akuma ematen badirazu lagundu egingo dizut. Ez didazu akuma kenduko, zoragarria naiz, ez diote egingo uko. Dantzara batu naiteke? Gogor saiatu arrainen hauzu esekula isilaraziko. Mundua kantuz bete nahi dut eta kila. Aurrera izutxindor, dantzatzera behartzen badituzu garaipena errazakoa izango da askoz. Eta aurrera, zure ametxan dia egia bihurtuko da, bain betiko. Tira, bikote, garaituko nauzuelako? Ez izan arlote. Ez gutxi etxi talde lana. Cat Noir, ni eskerretik. Konforme.
Ups, barkatu, milady. Ja! Ongi etorri nire ikuskizunera, zuzenean ikusiko duzu zuen gainbera. Itxaron, geratu eta dantzatu. Bestela izoztuko zaitu. Eta nahi dugu mugitu. Arrazoi duzu, dantza egin behar dugu, saiatu ezkero. Lortuko dugu. Lan bikainak, Anuarrek eta Ladybugek ezin dizute erasa. Oso lanpetuta daude inbozatu dizkiezun dantzekin. Oraintxe da zure unea izutxindor, ekarri egin miragariak, ekin! Zuk esan eta nik egin, laster izango dituzu zurekin. Eutxi horri, Anuar, astindu gerria, erakutsi mugimendu berria. Mugimendu berria kapoira dantza alegia. Anuar, zeuria da hitza, ez dut jakin amarke jamarren emaitza. Oker zaude entzuneren suge, emaitza... Amarke jamar, 30. Zenbatu ongi, mesedez, milady. Amarke jamar, emaitzak herrimarik ez dakar zuen gainatzen ari da eta ongi jamar. Hanka sartzeko zorian egon naiz, baina salbatu nauzu zuk garaiz. Oso azkarrak zaretela uste duzue? Laster izoztuko zaituztet, nazkatu nauzue! Dantzatzeari uzten badiogu, izutxindorrek izoztu egingo gaitu, ezin dugu borroka hau galdu beraz, jo take mugitu. Ados mamarro, primeran prest nago entzuteko 1000 plan. Badaukat bat gorria eta tantoduna nire... Gutuna! Ez dizkigu argitu dudak, zertarako esku burdinak. Gauzak horrela, ez dakit zer egin irabazteko gerla. Ez dira berarentzat, guretzat baizik. Anuar, eman beldur barik. Zer duzu katu, ez nik eskatu. Gaurkoz nahikoa bukatu zait inspirazioa. Anuar, dantzan, kantuan eta txantxetan zeuzara honena, hortxe dago itxaropena. Utzi pesimismoa eta ez galdu. Optimismoa! Kataklismoa! Orain bat gara, argi eta garbi. Mugitu gaitezen eta ekin lanari. Bilakatu gara dantzaren artisau, Tori hau! Zer diozu bai, dantzan jarraitu nahi? konpontzeko mundua, azken mugimendua. Elkartuta dantzatzen ari zarete, ez dituzuen nire arauak bete. Akumak tartean, arauak airean. Urduri sentitzen zara, normala bukaerara iritsi gara. Ladybug miragarria! Ez duzu kalte gehiago egingo akumatxoa. Askatu gaitzatik! Kito! Agur, tximeletatxoa! Bete-betean! Ladybug, Anuar, non gaude? Ondo zaudete? Lepidopterok akumatu egin zaitu, baina ez du garaipena lortu. Zuek biok salbatu nauzue? Benetan, sinestezina izue! Eta zure bideoklipa arazorik gabe grabatzeko modua bururatu zait. Bai!
Adrianek Ladybug eta Katmuarren antza dute, baina ez ziren bat ere sinesgarriak. Arrazoi duzu, bai. Nik enuen Ladybuggen papera egin nahi. Asko zobeto pasatu dutzuekin, lagunak. Bai, bat nator zurekin, lan kaskar egingo nuke Katmuarren paperean. Ziur, ez duzu ezer ikusirik. Paper horretan normalean baino lotxagarriago egongo zinatekeelako diot, baina izu normalean ez zara lotxagarria. Konparazio bat baino etzen, tira, bai ez duzu Katmuarren antziko dira dena. Zuk ere ez duzu Ladybuggen antzik? Bai, izan ere, ez dut uste zu bezain divertigarria denik. Ez,